Ongi etorri Ikerlari bideo podcastaren 3. denboraldi honetako 4. saiora, eta badakizuen bezala, ueuk ikertzaile gaztei ahotsa emateko txoko honetara. Eider Saragueta naiz, Dream ikertaldeko ikertzailea, eta dagoeneko podcast honek izan duen aurkezlerik beteranoena. Eta hori ere ospatu nahiko nuke. Eta oraindik beste saioak ikusi ez bani badituzue, animatzen zaituztego saio horiek ere ikustea, ziur eduki interesgarri asko topatuko duzuela bertan. Dakizuen bezala, ikertzaile gazte euskaldunak dira protagonistak podcast honetan, eta egunerokotasunean gure bizitzetan ditugun gaiak lantzen ditugu podcast honetan. Aurten berrikuntza modura, Eibarreko UEUko egoitzatik edo estudiotik atera, eta Euskal Herrian zehar gabiltza hainbat txoko desberdinetan podcasta grabatzen. Eta horregatik eskerrak ematen dizkiogu ere UEUri txango zoragarri honetan murgildu arazteagatik, eta bereziki beraien ateak zabaldu dizkiguten bira, katakrak eta euskaltzaindiari. Eta gaurkoan ere eskerrak eman behar dizkiogu ikerketa zentroari bere Baionako etxeak edo Gazteluko ateak zabaltzeagatik. Eta aurreko ataletan bezala gaurkoan ere gai berdinak izango ditugu mintzagai, baina ertz desberdinetatik helduko diogu, punta-puntako gonbidatuak ditugulako gaurkoan, eta horiek aurkeztea izango da honena. Nire ondoan Elena Kasiriain Iturriria daukat, bera antropologian doktore gaia da, eta Toulouseko San Jogez Unibertsitatean List laborategian eta EHUrekin batera lanean ari da, baita ere gizarte aldaketa eta ikerketa egiten duen ikertaldean ere. Berak badu ZIP kontratua, eta tesi kontratu horretan garapen kontseiluaren baitan ari da 2022tik ona lanean. Ongi etorri podcastera? Bi esker, eta egunon. Egunon. Bestetik ondoan daukate Amaia Rodriguez Agirre, bera Baionan bizi den ikerlari eibartarra da, eta formazio zitzultzailea da, baita ere atzerriko hizkuntzako irakaslea, eta 5 urtez aritu zen 2. hezkuntzan tesia egiten hasi aurretik. Lehenik EAen frantsesa irakasten, Azpeitiako ikasberri ikastolan, eta ondoren Ipar Euskal Herrian aritu da ingelesa eta espainola irakasten. Eta Baionako Bernard Etxepare lizeoan. Eta bere tesian, bertako Etxepareko ikasleek Baxoko ahozko handia frogan euskara erabiltzeko aukera dutenean, jokoan sartzen diren gaitasun diskurtsibo eta soziolinguistiko elebidunak izan ditu aipagai. Kaixo zuri ere, ongi etorri. Esker, egunon. Egunon, eta gero, aletuko diguzu agian pixka bat gehiago zure ikerketa zertan den, zuk ere, Elena, pentsatzen dut aukera izango duzula. Eta Maiaren beste aldean, Jon Levi otegi dut, bera biologian lizentziatu zen, organismo biologia espezialitatean, UPP-an, eta 2019ko uztailean. Ondoren, 2021an urkontinentaletako inguruneen funtzionamendua eta berreskuratzeari buruzko masterra egin zuen uzean, eta 2022 urtean biodibertsitate funtzionamendu eta ekosistemen gestioari buruzko masterra egin zuen EHUn. Eta 2023az geroztik, doktore gaia da bera EHUko zientzia fakultatean, zoologia eta animalizelulen biologia sailean, ugaztunen ekologiari buruzko ikerketa taldean. Gero ere aletuko diguzu pixka zertan den zure ikerketa, eta ongi etorri zuri ere. Esker eta... Pentsatzen dute agian orain hasieran pixka bat urduri egongo zaretela, baina saiatuko gara pixkanaka ere galderaz galdera bazuek askatzen eta lasaiago egoten. Aipatu behar dugu katiluak ditugula, beraz podcastera gonbidatu bezala etorri nahi baduzu, Idoiari idatzi eta katilu bat opari izango duzu. Hasiko gara gaurko galderekin, galdetu nahi dizuet, zergatik hasi zineten ikerketa egiten. Elena, zure kasuan, zergatik erabakiz denuen ikerketa egiten hastea? Zergatik, da, galdera hori ez dutala inoiz egin ere buruari. Nik uste dut naturalki jinden zerbait da, sinintzen lizentzian, ni frantses sisteman ibileni, zaini Bordelen, gero Tolosan, eta lizentzia egin nuen, gero masteja, eta antropologia ikasi dutanez, uste dut behar beste ahloak ez bezala, antropologian ez da hainbeste lanbide egiten al master baten ondotik, eta azkenen gehiengoak egiten duena da ikerketa aruntz joaitea, edo erakaskuntza aruntz, eta joduan piskatola
naturalki segida batean jinden zerbait da. Eta gero jezgainik da, ene burua bai identifikatzen dutara, nik maite dutana ikerketan da irrefleksibitate hori, edo gogoetaren espazio hori izaitea, galderak pausatzeko espazio bat izaitea, eta pertsonalki hori maite nuen, eta uste dut funtsezkoa dela ere gaurko jendartean, pixka bat gibelatzapen bat edo duen espazio hori izaitea, laguntzen duelako agian gero kolektiboki gauzak eramaiteko orduan, eta orduan nola nintzen abentura hortan. Ze garrantzitsua den ere hori hausnartzeko denbora hartzea, pausa hori egitea, ez gaude antropologo asko, ni ere antropologoa naiz ere formazioz, hor nonbait ez dut askotan aipatzen, baina ba naiz, eta zenbat ate, eta zenbat leio zabaltzen dituen, ez? Ikasketa horiek, agian zuk esan duzun bezala, ez du lanerako ibilbide zuzen batez ematen, baina bai aukera ematen digula, ba irakurtzeko, ikasteko eta arima, ez? Edo barruko kezka eta zalantza guztiek elikatzeko, ez? Bai, ustez ez da dudarik, eta da, nola ez dut uste badugula jakintza berezirik edo, ze uste dut ikejlearen irudia usutan nola ikusten dugula, jakintza gehiago duen pertsona bat bezala, nik ez dut biziki hori defendatzen, beda gehiago pertsona bat hartzen duena denbora hori, bai irakurtzeko, ikusteko beste esperientzia, galdera horiek pausatzeko, eta gero pixkat jendartearekin aitzinatzen dena, jendartearen parte den, nola gibeleko espazio bat bezala, saiatzen dena ikusten jendartean nola aitzinatzen den, eta ean galdera horiek pausatuz, gauzak beste molde batez ikusten alditugun, eta hobeki aitzinatu gerora begira, edo nikola ikusten du. Bai, eta gero jarrituko dugu hitz egiten, divulgazioaz ere, nola zabaldu, ez? Horre atzean edo guk ikerketetan egiten dugun lan hori, nola zabaldu, baina lehenengo amaiari galdetu nahi diotea, ezakin noizbait pentsatu duzun zuk zergatik egiten duzun ikerketa, edo nola iritsi zaren onaino? Bai, nire ez dain naturala izan, esan nahi, gehiago zena nuen irakaskuntzan, eta iniz maite nuen nire lana, eta maite dut. Baina momentu batean, iruditzen zait irakasle, batez ere bigarren hezkuntzan, nik bizi izan dudana bederen esperientzia guztietan da, ez duzula denborarik. Ez da, orduan hortan bai bat egiten dut irakaskuntzan, badira mila gauzak kudeatzeko beti egunean, eta nik sentitzen nuen nire lana hobeki egiteko eta batez ere ulertzeko nire lanean jokoan ziren hainbat gauza denbora behar nuela. Eta behar nuela pixkat urrats bat atzera eman eta zuk esan duzuna pixkat distantzia batetik begiratu hor gertatzen ari zen guztia. Eta orduan aukera bat nire Ibon Manterola nire irakasle izan zena lizentzian eta masterrean etorri zen hitzaldi bat ematera Baionara, analdekoarekin, garai hartan doktoregotza egiten ari zen pertsona batekin, eta ezagutzen nuena ere, eta gero hitzaldi horren ondotik egon ginen, batzutan hola gertatzen da, zerbait hartzen, eta lasaiago, eta Ibonek esan zidan, seguruenik etorkizunean egongo zirela aukerak mugaz gaindiko diru laguntzak eta proiektuak izango zirela, eta orduan horrek piztu zidan horako gogo bat, eta momentu hortan ni ez nintzen prest, eta etzen aukera handik, baina handik urte eta pikura berriz deitu ninduen Ibonek, eta esan zian hor bada aukera konkretu bat Bordaleko Unibertsitateko diru laguntza bat, beraz nahi baduzu, eta orduan piztu zitzaidan olako beldur bat, baina aldi beran ez dakizu gelditzen zaizuna nola barruan nolako bat, ez? Eta orduan, erabaki nun salto hori egitea, eta gauza batzuk, aipatuko ditu pentsatzen dut, gauza batzuk maite ditut ikerkuntzan ere, alere falta motatzen dut batzutan irakasle eta kontaktu zuzen hori, baina egun batean agian oreka bat atxemanen dut. Bai. Eta gero hori batzutan ere lanbidetik ez, edo instituto batetik, eskola batetik, liceo batetik ez, egiten dugu ibilbide hori eta gero ikerketara itzultzea ez, kasu honetan itzultzea, nire ustez itzultzea badelako ez, lizentzian edo graduan ikusten dugun ikasketa hoietara berriro ez, bizkat hoiekin konektatzea badelako,
askotan pauso hori egitea zaila da, ez? Kostatzen da, eta aipatu duzu, ez? Zure kasuan ere, lanean ari zinela, eta hortik ateratzea erabaki zenuela, nolabait zure ibilbide edo ezarrita zegoen ibilbide horretatik, aldentzea erabaki zenuela beste ate bat, edo beste mundu bat, ez? Zabaldu zelako, eta kontrara ere gertatzen delako, ez? Aipatu duzun ikertzailea honek ere, tesia egin, eta gero irakaskuntza liseora edo bigarren hezkuntzara itzultzea erabakitzen dutelako, ez? Orduan hor ere, badaukagu gero aletzen jarraituko dugu, zenbat ematen duen, ez? Ikerketak zein utxune dituen ere, eta interesgarria da ere bide hori. Eta Jon, zure kasuan nola iritsi zinen ikerketara? Azkenean, ni nahiko naturalki egina izan da, kontu hau. Ikerketa mundu hori ez duen behin ere euko horik egin, eta nire mareko tesia eta gero, justu hor erabaki ginuen nire mareko zuzendariekin tesi proiektu bat egitea, eta jarraipen bat ematea gure nik egin nuen marari. Eta azken finean, hor nago, ikerketa munduan, eta jarraitzen ari naiz nire mareko proiektua, eta aukera izan. Oso naturala izan da, eta aukera kontu bat. Hori da batzutan ere aukera izatea, irakasle egokiekin topo egitea, gaiarekin ere, ez, eta horrek eramaten zaitula ibilbide hori egitera, ez, eta hitz egin nahiko nuke zein den ikertzaileen egoera profesionala edo nolakoa izan barko luken, ez? Pixka bat Amaia ere aipatzen hasi zara lehen lan munduko kontu horiek nola ziren, eta ez dakit nola ikusten duzunzuk nola izan barko luken, agian... Olentzereren gutuna. Ados. Hemen denak onartzen ditugu, Bai, hasiko naiz alde positiboetatik. Helenak aipatu du, egia da lanbidearen parte dela irakurtzea, ez? Gura aurretik egina izan dena ezagutzea, nik beti esaten dut nire ametsa izan dela ikasle nahiko fina izan naiz, eta gustatzen zait ikastea. Eta orduan ikasteagatik pagatua izatea niri planon bat iruditzen zait. Privilegio bat. Bai, baina gero, problema da, lana dala, ez? Eta orduan badago alde, pixkate, kuriositate hori asetzeko alde hori, eta erronkak ere, ez? Azken finean, hori artikulu bat lehen aldiz idatzi behar duzunean, edo tesia idatzi behar duzunean, badaude hainbat momentu, erronkak direnak, eta orduan ekartzen dizutunak, ez? Autoezagutza bat, eta motivazio bat, eta hori dena. Baina gero, ni nire esperientziatik eta batez ere inguruan ikusi dudanagatik, lan bakartia da askotan, naiz eta nik santzaukan dudan ongi inguratua izateaz, alere bakarrik egin barreko lan bada askotan, prekaritate handia dago, eta ez egonkortasun handia, batez ere. Nik uste behar dela, aldi naiz altuan pentsatzen, baina lasai hartu ez jakitea gero zer etorriko den, eta hori ez da beti Agian ez dator bat gure ikertzaile izaerarekin, ez? Proiektuak planteatzen ditugunean izaten dira 3 edo 4 urterako proiektuak, guztia nahiko lotuta daukagu, ez? Proiektu horren baitan, eta horrelako kontuak eskatzen dute improvisatzeko tarte bat izatea, ez? Orduan, hor ere talkak sortzen dira, eta gero gure pasioa da, baina mugak ere jartzen jakitea garrantzitsua da, ez? Noraino den gure bizitza, noraino den gure lana, noraino den gure pasioa, ez? Hor ere, iruki edo horretan, gatazkak sortzen direla eta zaila dela, ez? Erronka asko, aipatu dituzu ere, agian artikulu bat, edo tesia bera idazten hasteko lehen momentua, hitz egin izan dugu, ez? Folio zuri horri beldurra, edo Wordeko dokumentu zuri horri beldurra izatea, ez? Nola idatzi lehenbiziko hitzak, nola hasi horretan, batzuk agian asko pentsatu gabe egiten hasiko dira, eta beste batzuk agian hilabete eta hitz bat izin idatzi, ez? Orduan, suposatzen duena ere, ez? Ezakit Elena nola ikusten duzun hori. Bai, ni juntados, baina ustez anitze jaiten diren hitzak dire jandituzunak Amaia, ez egonkortasuna eta prekarietatea. Megero ni beti hartu aniz bi alden artean eta kontra ejan batean, zenta bada hori eta bestetik biziki privilegiatua ere ikusten duten burua, ze
gure proiektu bat eramaiteko xantza dugu, eta ikusten dutalarik inguruan zenbat lagun aspektua diren bere lanean, nik ez dut hori jaiten al, nahiz daukan arazo batzuk edo aspektura batzuk, da ere proiektu bat nik muntatu dutana, nik hautatu dut gaia, beraz emaiten duten denbora zerbaitetan nitik sortu dena, eta beraz badu ere alde bat ikerketak uste dut biziki xantza bat bezala ere uste dut alde hortatik, eta ikerle guztiak beren proiektuak eta muntatzean badaulako bai privilegio gauza bat ere, beraz zaila zaite goitea bakarrik alde eskujetan, megero bai da baldintza mailan eta uste dut ez dela gaur egun pentsatua adibidez kontraturik tesiaren egoerari zinez lotzen aldena. Baditugu bekak, baditugu kontratu batzuk, lan kontratuak, eta lan kontratu horretan diren baldintzak naiz eta unak iduri duten teorian, gertatzen dena beti da bakantzak hartzen ditugula zendako tesia idazteko, zeren ez dugu lortzen lanean girelarik tesia idazten, eta beti olako jokaera batzuk dira, edo ordu kopurua, jaiten dauzte bai, badituzu 35 eta hori pagatu azira, eta egiten duzu tesia, realitatean, bada beste ordu kopuru oso bat, ez dena sekulan inunak gertzen, eta konsideratzen dena ere baldintza ona, ebe azkenean badaulako joko bat, beraz ez dakit, eta ene kontra janetan ere hartuan iz, bojoka bat da, denbora beran ez dakit biziki ahmatuak giren bojoka horrentzat, eta beti ala gauz horrekin dela, ala ere, guk hautatu dugun zerbait da, eta kristoin txantza, eta askatasuna da gure proiektu bat eramaitea. Bueno, ze ona ere ez, entzutea beste leku batetik, eta bai, nik uste kontziente garela ez, privilegio handi bat dela hau egiteko aukera izatea, eta baina egia da baldintzak ez, askotan beste lanetan ere gertatzen den bezala ez, pentsatzen dut pasioz egiten duenak bere lana, beti izango dituela baldintza horietan ez, zer hutxune ikusten dituen, eta horiek hobetzen jarraitzea ez, gure kasuan badakigu unibertsitatean eta Espainiako sisteman adibidez, ia duela ezakit 10 urtera arte edo bekak ziren, ez ziren lan kontratuak, beraz horrek ere suposatzen zuena ez, eta hor aldaketa bat egontzen, eta baldintza horien hobetze bat egontzen, eta nik sortez lan kontratu bat izan dut. Eta horrek ere albidetu dit ondoren, nire ibilbidean beste erabaki batzuk hartzeko aukera izatea, ze aurretik egon diren ikertzaileek ezin izan dute hori egin ez. Orduan, beti ari gara, ez? Baldintza horiek, aldatzen edo moldatzen saiatzen, baina bai da aukera polita, ez? Hemen egotea, eta... Gero bai, badena, fenik galderazko ikur bezala gehiago tesitik aratago, da ikerketa mailan, proiektuak aipatu dira, eta txamaitut ikerketa betita gehiago liberalizatzen dela ere, eta beraz badirolako helburuak beti dena da diru laguntza eta denbora kondu bat. Eta, jandartea bezala oroak, ikerketa ere eta alta, astapenean aipatu duguna, ikerketa normalean da distantzia hartzen duena, bere denbora behar duena, eta betita gehiago hartuak gira lasterketa batean, nun artikulu hori behar den horko igorri, nun produktibitate maila hori ere bilatzen, eta horrek bai, ene ustez bada egiazko galdera bat, eta egiazko bojoka bat edo ere maiteko, zen, eta beldurgarria da, ez dakit ze ikerketari buruz abian giren, guk antropologian bereziki, badugolako presio animaleko bat, 3 urtez egiten diren tesiak ezinezkoak dira antropologian uste dut, normalean, ze antropologian ohikoa da joaitea beste jendarte batera urrundena, beste hizkuntza bat ikastea, eta hola, 3 urtez ateratzea zerbait biziki zaila da, eta alta unibertsitateak eta diren diru laguntzak eta dena bortxatzen dute, sartzera 3 urtera eta egitea biologiako tesia bat bezala, eta frogatzea egiten aldena antropologian biologian bezala. Ordan, hor ez dakiten entzat bada hor... Disiplinen arteko ere desberdintasunak, ez? Bai. Ez dakit Jon nola ikusten duzun, aipatu zaituta. Bai, nire kasua nahiko desberdina da, biologiako tesiai begira. Zeta ni ikertzen nahi naiz galtzurian dagoen espezie bat. Beraz, nola egan, bojuka bat egiten nahi naiz nire buruarekin, eta baita ere espezie honen aurka, datuak biltzeko. Eta pixka bat berkasua daukat, zure berkasua, antropologiako berkasua. Datuak bilatu behar dituzu, zerotik hasten zira, eta dena zure baitatik hartu behar dituzu. Datu horiek. Eta hori oso zera da. Ez daukazu
iraganean egindako beste ikerketarik horri buruz, eta... Baina, aldiz, beste biologiako tesi batzuk, aldiz, dianik, badukate datu base bat, badukate horrekin aniten dute, eta hor ulertzen dute gaten duzuna, baina, kontua. Piskat... Gaiaren araberako. Gaiaren araberako da. Baina lere ustut orokorrean legiakortasun horinik azpimarratuko nuke iruditzen zait. Eta gainera sortzen da olako, ez? Ikerketa talde hortan asko publikatzen dute, eta horrek ematen dizu prestigio bat, eta nun publikatzen duzun, ni pasatzen lehenengo tesi urte osoa, eta nire tutorea ditu nian, eta zer da Kubat? Gu ez gara, edo hori gero etorri zen, ez? Baina ezen hasierako eta formakuntza batetara joan nintzen, eta bazen disiplina pila batetako jendea, eta han zen Kubat, zer da Kubat? Eta orduan, nahiko utopikoa da, zentzu baten, disiplina askotan, lehengo egunetik argi uzten dizute, helburua dela publikatzea, lehenbailen, alik eta gehien, alik eta prestigio handieneko lekuetan, eta barrez, eta hori da pixkat superproduktibitate dinamika bat, iruditzen zaidana, kontra esanean dagoela. Nik uste dut gizartea ere, ez, hortan sartua dagoela eta hortara bultzatzen gaituela gure bizitzako arlo guztietan eta alor guztietan lanean ere, ez, eta horrek bere ondorioak dituela, ez. Eta ikerketan ezin patxaraz egin, ezin hausnartu, ezin lasai hartu, ez, aukera hori, eta gero epe mugak ere daude, ez, proiektuaren finantzaketa banimada urtarriletik abendura, hor sartu behar duzu, alduzun moduan, eta demagun eskola batera, ikastetxe batera joan nahi baduzu, gure kasuan nahi, ez, zailtasun asko izaten ditugula, ez, urtarrilean ez dintzarelako eskola batean azaldu, eta esan, proiektu hau egin nahi dut zuekin, ez, orduan, hor ere, norentzat pentsatuak gauden, nola pentsatuak gauden, horrek ere zer esan asko ematen du, ez? Baina, lentzer hori gutuna nik uste dut nahiko polita gelditu zaiguna. Eta galdetu nahi dizuet, zuek zein hizkuntzetan ikertzen da, euskaraz ikertzen den, euskaraz ikerketa horren emaitzik zabaltzen den, zentzurik balduen euskaraz ikertzeak eta emaitzoiek zabaltzea. Elena, ez dakit nola ikusten duzun? Zentzua, biztan dira, euskaldun bezala ez dugu kontrario jaitenar. Nik ene kasuan ejan ezake, nola unibertsitatea egin dutan beti frantses estatuan, enetzat zen gehiago militantziaz edo egiten zen zerbait, bakitzen bat duzu nahi duzula ere euskaraz publikatu, zure esku. Zenta, ene buru muina formatatu da manera hortan, da ikerketa frantsesez, eta nik badut kotutela bat EHU eta Toulouseko Unibertsitatearen artean, eta erabaki zelarik ginuen bilkura bat erabakitzeko zein baldintzetan eginen zen ene tesia, galdera bat zen hizkuntzarena. Eta ene buruan evidentea zen, pentsatzen nuen etzera eztabaidarik izanen, frantsesa izanen zela, zeren ene EHUko zuzendariak badaki frantsesa. Maleruski. Orduan frantsesa eta bola egitza zen. Baina, momentu hortan jantzidaten ala ere, bakizu EHUn bada posibilitatea bederen defentsa egiteko euskaraz eta itzulpena izaiteko. Eta hor hasi nintzen deskubritzen mundu bat. Zela egiten altzela, sortzen altzela ikerketa hori euskaraz. Eta ara da zozokeri bat, baina formatatzen dugu gure burua manera batean, eta beraz ez gira oartzen errealitate hortaz. Eta orain EHUn sartu naizenetik, eta urbiletik ikusten dut, direla, ditut lagunak, zinez, euskara utxean ari direnak egiten bere ikerketa. Eta beraz, denetzat da gehiago deskubritze bat, ejan nezake, eta galdera anitz sortzen dauzkiturek, zemta hoartzen iz, nik ikertzen dut estatuan arteko muga euskal egean zer aginduen eta nola bizitzen den gaur egun. Eta hoartzen iz, gai hori bereziki, biziki politikoa da, euskaraz pentsatzen badut edo frantsesez, ez dut bat ere gauza bera idatziko azkenean. Ikerketa bat da, ez da objektibitate historio bat bakarrik, da hizkuntza bakotsak baduela bere mundua, eta adibidez hiztegia, nola ipatzen dugun muga, nola gauza horiek ikertzen ditut, eta beraz euskaraz gure lujaldea ipatzea edo frantsesez, ez da berdin, testu ingurua ez dut berdina jahiko, Euskal Herria jaiten dut, bere ala euskaraz ulertzen dugu zerbait, frantsesez jaiten dut Pays Basque, deia sortzen alditu tirabira batzuk. Orduan,
bada olako joko bat, orzinez, deskubritzen dutana tesiarekin, eta da ez da baita bat, enetzat biziki garrantzitsua, eta erronka bat ere gerora begira, ze uste dut hizkuntza guztiak badutela beren lekoa ikerketa mailan, eta beharko luketela, ze azkenean ezagutza gehiago sortzen da, edo galdera, hausnarketa gehiago hizkuntza desberdinetatik egin, ez dut uste parekoak direla hizkuntza desberdinak. Eta horretan ere mundu ikuskera aipatu duzu, ez? Hizkuntza bakoitzak begiratzeko leku bat ematen digu eta begiratuak izateko leku bat, ez? Eta beste hizkuntza batzuk baditugu aldatu gaitezke, ez? Eta begiratu dezakegu gure hizkuntza beste hizkuntza batzuetatik ikusi ere, ez? Hartu eman horretan ze aldatzen den, nola ikusten gaituzten eta nola begiratzen dugun, ez? Eta horretan ere mundu ikuskera horretan euskarak daukan garrantzia eta zure gaian zer esanik, ez? Mugen gaian, aipatu duzu, ez? Eta horretan pentsatzea, EHUk aukera ematen du tesiak euskaraz egiteko, euskara hutsez edo erdia eta erdia adibidez, eta kasu horretan nazioarteko tesiak egiteko aukera ematen du, ez? Gure taldean bat baina gehiago, asko izan ditugu horrela, gure kasuan ingelesez, gure ikerketako gaietako bat ingelesa delako, ingelesa eta euskeraz egiteko tesiak, eta beste batzuk bautu hartu genuen ere euskaraz egiteko, ez? Orduan, behintzat askatasun hori izatea eta hausnarketarako tarte hori hartzea, ez? Bai, ez dakizure kasuan, Jon, euskaraz ikertzea nola ikusten duzu? Kasuan, autoa egin dut, idaztea nire tesia euskaraz eta inglesez. Baina, orkez, defentsatu beharko dut inglesez, hori derrigora, horra izan beharko da. Eta pixkat militantzia modura Elenak aipatzen zuen bezala hautatu dut euskaraz idaztea. Euskarari leku bat uztea ikerketako munduan niretzat oso garrantzitsua da. Eta helburua, nonbait nire helburua da ez apartza ere beste hizkuntzak, ondoko hizkuntzak. Eta erakusta euskarak badoka beste hizkuntzaikiko bere lekua ere, berreineko lekua. Eta hori oso garrantzitsua iruditzen zait. Espazio hori ematea eta ez zapartzea besteak. Bai, da geroz dezaila izaten den ere euskaraz idatzitako tesi hori edo euskaraz eta ingelesez idatzitako tesi hori ez nazioartekoa dena edo frantsesez eta euskaraz bakarrik defendatzea edo erdia eta erdia bezala defendatzea behar ditugulako nazioartekoa dituak, baina euskaraz dakitenak. Eta hori oso konplexua da. Hori oso konplexua da. Gure arloan bai biltzen gara malabarak egiten eta handik eta hemendik eta ezagutu dut persona bat estatu batuetan bizi dena, baina jatorriz euskalduna da eta uste dut badakiela eta gonbidatuko dugun persona hori da. Burua uste guzti horiek, ez. Horregatik ere ulertzen dut defensa ingelesez egitearena batzutan ere muga horiek ditugulako, ez. Burua uste batzuk entzeko ere. Bai, burua uste batzuk entzeko eta simplifikatzeko, batez ere prozesuaren amaieran bukatzeko gogo handiz egoten garelako eta zama hori kendu nahi dugulako, ez? Amaiaztu nola ikusten duzu. Bai, ni momentu hortan nago, preseski. Bai, ni nere gaia elebitasuna da, eta irakaskuntza elebiduna, eta murgiltza eredua, eta orduan niretzat aski, eta gero frantsesez da nire ama hizkuntza, beraz niretzat aski evidentea zen euskarari eman nahi niola alik eta leku handiena nire tesian eta tesi ibilbidean, baina Elena bezala kotutoretzan naiz Bordaleko Unibertsitatea eta EHUren artean, nire kasuan, eta Bordaleko Unibertsitatea Frantziako Unibertsitate gehienak bezala eta Frantziar estatuko gainerako administrazioa bezala oso frantsesduna da, eta elebakartzalea. Eta orduan egia esan ohartu naiz hasieratik nire kasua excepzio bat bezala bizi zutela eta zerbait aldatzen ari dela haien jarreran ez direlako ausartzen esaten arazo bat dela. Orduan ez didate sekula esan arazo bat da. Baina harrituak daude eta orduan egokitzapenak egin behar dira. Eta orduan tesi defentsa egingo dute euskaraz, EHUk itzultzailea albidetuko dit,
Eta epaimaian egongo dira bi pertsona ez direnak euskaldunak, beraz haiek galderak egingo dituzte frantsesez eta nik erantzungo diet frantsesez. Baina adibidez niri segurtamena handia eman dit jakiteak defentsa euskaraz egin ahalko dudala osoki. Ze bestenaz frantsesez egongo nintzen ahoskera eta beste eta hitzak gogoratu eta guzti hori. Eta gainera, sortu da olako, berritasun bat, eta nolabait gaia mai gainean eman da, eta uste dut batzutan hegoaldetik iruditzen zaigula nazioartekoa ezinbestean inglesetik pasa behar dela. Eta Bordalen haien tesi bat batean nazioarteko bilakatu da, baina ez Espainiako unibertsitate batekin, beraiek hasieran uste zuten bezala, baizik eta euskalduna den unibertsitate batekin, ez? Eta orduan iruditzen zaite euskarak baduela, ekartzen alduela hori ere, ez? Nolabait mugitu ditzakeela oinarri elebakar eta elebakar zale batzuk, hasiera batean segurenik problematikoki, eta gero agian egun batean nolabait normalizatuko da hori ere. Esperot. Bai, bideak urratzen, ez? Bideak urratzen eta esan duzun bezala, ez? Espero gabeko, batez ere maila instituzionalean espero gabeko bide batzuk irekitzen ari zarela, eta zuretzat agian hain berezkoak edo hain normalak edo berezkoak izango lirakenak, ez? Bai, gehitu dezaket gauza txiki bat. Hausnarketa badalako azken aldian asko etortzen dena, eta da, hegoaldeko doktoregiek ez ikerrek adibidez askotan bilatzen ditu baditu kontratuak, baina frantsesa jakin behar da, ez? Eta orduan iruditzen zait badaukagula hausnarketa bat egiteko hegoaldean frantsesarekin dugun harremanari buruz, eta pixkat aldatzeko nazioartea inglesez izan behar den hori, ez? Eta ez dut esaten nazioartea frantsesez izan behar dela, baina badagoela beste modu bat nazioartera ateratzeko eta Euskal Herrian bertan ere harremanak beste modu batean egiteko. Bai, eta erabaki politikoak daudela horren atzean ere, ez? Ni asko gogoratzen naiz, ere gurasoen garaian frantsesez ikasten zuten eskoletan. Eta hortik urte batzutara erabaki bat egon zen ingelesera aldatzeko, eta horrek ere nolabait ere aldatzen du, ez? Bizilagunak ditugun herritar horiekin, naiz eta euskaldunak izan, hitz asko, kolektibo imaginario asko, badelako frantsesetik ere datorrena, ez? Eta gure kasuan, espainoletik datorren bezala, ez? Eta, behintzat hitz batzuetan agian, hitz jokoak banima daudere ulertzeko nondik datozen, besterik ez bada horretarako, ez? Familiarizatuta egoteko, eta ulertzen ez dugun momentuetan, galdetzen jakiteko, ez? Baina, horregon da, ez? Urruntze bat, eta aldentze bat, eta nik uste dut beharrezkoa dela, aipatzen duzun hori, ez? Gerturatze bat ere. Zenbat eta gutxiago ulertu hizkuntza eta ezagutu testuinguru soziala eta historikoa eta kulturala epaiketarako bidea errezagoa da, ez? Eta orduan askotan ez dugu frantsesa ikasi naiz, ez da euskal hizkuntza bat eta atzerriko hizkuntza bat da, ados, baina esan nahi du, ez duzula inondik ere ezagutu nahi zugandik hurbil dagoen errealitate kultural bat, ez? Eta orduan, iruditzen zait pena dela. Eta gauza asko blokatzen direla pentsatzailenak. Baina gauza gehiago ditula esateko horren inguruan. Baina bakarriko hartxiki hori utzi nahi nuen. Ara. Nik uste begirada ere dagoela, ez? Nondi begiratzen dugun eta nola begiratzen dugun, eta batez ere zertarako, ez? Testu inguru horretan. Zakitelena nahi duzun gehitu. Ez dakizu bestela, ez dakit, soberan hasia da ene buruan. Benik bakarriko jilotua janezakeen, ustez, behar dugula ere kaso eman euskaraz izaitea itzulpen logika batean helduten hizkuntza bat, ze bai euskarak irekitzen ditu ateak, eta adibidez ala nazioartekoa taula eta ustu badira estrategiak behar ditugunak gure ganatu, ze bestela beti gure buruaren kontrari gira, ez dugu ere erori behar hortan, eta badira autua egiten dutenak, astapenan aipatu dut militantzia horrekin, itazen tesia frantsesez, eta euskalduna bainiz, dena itzuliko dut, eta euskaraz ere izanen da. Ados, ustez, euskaraz sortzea da garrantzitsua, eta ikerketa sorkuntza bat da ere uste dut, eta beraz, aipatu dut, ustez, hizkuntzari lekua egitea ere, da itzulpen hortatik ateratzea. Beraz, uste dut batzutan aterabide faltsuak direla, jaitea, egin euskaraz, eta guk itzuliko dugu frantsesera, ez dakit, lekuan ustez behar da defendatu urrunago ere, eta sorkuntza hizkuntza bat izan dadin.
Bai, eta horri ere ez da garrantzitsua, ez? Sortze hizkuntza horrek denean eragiten duelako, eta pentsaeratik hasita gero idazten dugun hortaraino, ez? Orduan, nola moldatzen duen eta moldean sartzen dugun, edo moldetik ateratzen dugun, edo molde berriak eraiki behar ditugun, ez? Behar hori daukagulako. Eta lan horiek, sortze lan horiez hitz egiten ari garaela, nola zabaltzen ditugu sortze lanak, nola divulgatzen dugu, garrantzitsua alda, divulgatze lan hori, eta galdetu nahi dizuet, nork egin beharko luke sortze lan hori, ez dakit Jon baduzun horri buruz, ez dakit pentsatu duzun, edo sortze lan horiek nola zabaltze horretan. Egia egan sortzeran pila bat indut, horrein arte. Ados. Azken urte honetan, nola berkataragotu duten aztertzen aina izen animarea. Garde asko ukandut parte hartzeko telebistako albistegietan, edo irratiko saio batzuetan, eta edo zein hizkuntzatan. Hau da frantsesez, gazteleraz, edo euskaraz. Beti entxatu naiz gauzak errata hizkuntza bakoitzean, berfisua ematea hizkuntza bakoitzean, jaten dudanarekiko, eta bereziki euskara pixkat gola ipatzea. Eta euskarari leku gehiago ematea horako divulgazioetan. Eta pixkat trampan erori naiz. Zenta oratu mediatiko bat iritsi zait, eta oratu mediatiko hori nonbait sorfatu behar duzu. Baina batzutan ere oratu honek inesten zaitu. Eta oso zaira izan zait horreka bat aurkitzea horretan. Eta nire ustez kasuin behar da divulgazioko kontuetan ere. Ez da leku bat utzi behar duzu eta denbora tarte bat utzi behar duzu zure lanari, zure egiazko lanari. Bai. Ez da jaten zitu. Bai, behar du, ordu asko eman hartzen dituelako, ez da, Amaia zure kasuan. Bai, niri saltxera samarra naiz eta ere gertatu izan zaiz. Bestelez ginak hemen egongo uste dut. Iruditzen zait gure lanaren parte bat dela. Eta nik plazerrez egiten dut, egia da denbora hartzen duela, baina lan administratiboak denbora hartzen duen bezala. Eta orduan, Nikola ikusten dut, iruditzen zait gure lanaren adar bat dela, eta gainera ikerketa egiten badugu, eta nik berezikin nire gaian iruditzen zait itzuli behar dudala, ez? Ikasi dudan hori, nire ondotik etorriko diren beste, ezakitez, egongo dilako irakasle batzuk, seguruenik badituztenak nik ukanituen antzeko galderak, eta beraz, nolabait bizirik mantendu behar delako jakin min hori, eta gainera bereziki murgiltze eredua, Euskal Eskola den egoeran, iruditzen zait ikerketak baduela bere biziko garrantzia momentu hontan, eta ez ditugu deskubrimendu handiak egiten, baina ateratzen ditugun ondorio horiek, ez, behar direla elkarbanatu, hausnarketa kolektibo baten parte izan daitezen. Eta nire kasuan iruditzen zait ezinbestean euskaratik pasa behar dela, euskararen bizi berritzea delako Euskal Eskolaren, edo izan behar lukelako Euskal Eskolaren azken helburua. Orduan, baina denbora hartzen du, baina nik nahiago nuke divulgazio gehiago eta administratibo gutxiago egin, beraz. Uste du denok ados gaudela. Hortan bai. Zuk Elena nola ikusten duzu? Ni pixkat jadikala izaren izuzut hortan, nire disiplinak hori egiten duelako, ze jendartea aztertzen dugu, beraz, jendartearekin ari gira. Nik divulgazioitza ez dut maite eta ustezken du behar genuke, baina ez dugulako divulgaziorik egin behar, baina enetzat ikerketaren parte delako beti, eta ukanuen olako buruan katakrak bezalako bat egiten delarik, da erakasle batek behin ejantzigun elgarrizketatzen zuelarik jendea, egiten zituela bere analisia edo bere ikerketa hipotesiak botatzen zituela elgarrizketa denboran. Eta hola kontrastatzen zuela zuzenean bere solaskideekin eta hola itzinatzen zuela bere ikerketa. Eta horrekin bai ulertu nuen
hori dela, ustez zintzotasun osoz aritzea ikerketan, eta elgarrizketak ere direla partekatze momentu hori. Zer naiztan ni joan elgarrizketatzera pertsona bat eta datuak hartu, nik ez bat diot deus emaiten, hor bai sartzen gira boterea jeman animaleko batean, ni sartzen izetxera eta analizatzen dut jaiten duen guztia. Aldiz, momentu hortan berean, jaiten badizkiot, burutik pasatzen zaizkidan beberbai referentzia batzuk, edo konparaketa batzuk beste elgarrizketa batzuekin, eta ikusi berarekin saiatu gogo eta hori era maiten, ne ustez asko zer interesgarriagoa da, eta hori ere netzat da divulgazioaren parte, behaz, nik uste gure bete behar dela, astetik bururaino, hipotesetatik ondorioetara, beti joan jin hortan izaitea. Gero ez dukentzen, bai, bat direla divulgazio momentuak edo deitzen ditugunak, behar jaiteunt, ene disiplinatik da radikalitate hori zen, eta guk idazten duguna ere, naiz eta artikulu zientifikoak izan, be uste dut edo zein pertsonak irakurtzen aldituela ere, ez da gauza teoriko biziki kompleksurik edo jakitate berezirik izan behar antropologia irakurtzeko, behaz horrek egiten du egeski jaiten aldutala, jaiten dutana, eta ez dela egia disiplina guzietan. Bueno, gero ere gertatzen da, ez agian persona batek artikulu bat irakurri eta badirudia iritzia eman dezakela, 50 urte gai horretan ikertzen egon dena bezala, horrere, bueno, ondo dago hizkuntza eskuragarria izatea, baina bueno, batzuetan ere ulertu behar da ordu asko eta gure bizitzako momentu asko eskaini dizkiogula lan zehazki txiki hori argitaratzea atzean badela, ez beste mendi oso bat, ez, eta agian guk belar bat bakarrik ikusten dugu, baina atzean mendi osoa dago eta jakintza horren isla dela, ez, horrere, ni gaizki ulertu asko izan ditu delako, ez, jendeak asko, iritzi asko dituelako hezkuntza sistemari buruz, agian guraso delako, edo agian ezagutzen duelako hezkuntzaren parte bat, ez, eta ikerketan ari garenok, beste begirada badaukagu, agian beste perspektiba gehiago, ez, biltzeko aukera dugu gure lanak horretarako aukera ematen digulako, ez. Orduan horrere badira kontraesanak eta oso interesgarria aipatzen duzuna, ez, nik behintzat eta azken aldian asko murgilduta nago estraktibismoan, joatea komunitate batera bertan datuak hartu, ez, estraitu, eta horiek hartzea eta ezerrez itzultzea, ez, orduan, itzultze lan hori egitea bai, baina zergatik ez elkar lanean osatzea, ez, eta horrek ikerketari eskatzen dio denbora gehiago, eskatzen dio beste begirada bat, beste leku batetik, ez, hiltzea ezakitzuk zure animaliarekin agian hori egiteko zailtasun gehiago dituzu, baina izanen da, ez, moduren bat pentsatzen dute. Bai, kontua da nire burua, da nonbait nire ikerketa edo norrek bereganatu dezara, eta hori oso zera da. Zane horrek ez du ezautzen animali hori. Zein da animali hori? Muturruzea edo urxatora ditzen da. Bale. Pirinetako muturruzea edo urxatora. Eta beraz oso zaila da, ne horrek ez du behin ere ikusi, da mamu bat, azken finan. Eta beraz bideoak erakutsi behar dira, argazkiak eta horako kontuak. Eta horregatik divulgazio piratana hasi nintzen sartzen. Adibez, iparaldean kanal duden parte hartu nuen, emankizun batean, Richardan. Gero albistegietan gaur egun eta egunonen Euskadi Erratian ere parte hartu nuen faktoriako saioan. Gauz piratan. Eta gero beste hizkuntzetan ere. Eskatuko diogu ueuri kontaktuan jartzeko eta hurrengo podcasterako gonbidatu izan da dinez. Behintzat ezagutzeko aukera izateko, erakutsi nahi badu bere burua, hemen lekua egingo diogula, ez, podcastean. Eta ueu hitz egiten ari garela galdetu nahi dizuet ea ez duentzat interesgarria den, adibidez Ikergazte bezalako kongresua, edo eta udako ikastaro asko jakintza arlo desberdinak lotzen saiatzen da UEU, Ikergazte kongresua horren isla da, jakintza arlo guztiak presente edo gehienak edo denak esango nuke presente egoten direla, eta disiplina artekoa dela. Zuen kasuan uste duzu, disiplina arteko tasun hori garrantzitsua dela, Amaia, ezakit gai hori nola ikusten duzun edo? Bai, zalantzarik gabe, ni Ikergazte iruditzen zaitolako udaleku masibo bat, den hori onna handia egiten diguna, esanet guk, adibidez elkarre ezagutu genuen, eta beti aberasgarria da ikustea bestek nola lan egiten duten,
ikustea ere problematika arrangura, baina baita ere poz asko elkarbanatzen ditugula. Eta lehen esan dudan bezala, nahiko lanbide bakartia izan daitekenez, iruditzen zaitolako momentuek sortzen dutela komunitate bat, eta ematen dizutela indar bat, batzutan agian zentzu bat ere egiten duzun lanari, eta bereziki euskaraz gure lana partekatzeko aukera ere bada, eta orduan ezakit, iruditzen zaito aurtengo ikergazten ere berriz ikusi dutez, jende bat indar bat egin behar duena euskaraz bere lana erakusteko, baina aldi berean ikusten duena badagola norbait aurrean, eta badaukala zentzu bat euskaraz hori partekatzeak, eta uste dut emankorra dela denentzat. Elena, zure kasuan ez dakit. Nik beziki preziatu nuen ikergazte, eta hori disiplinartekotasuna, hori segur zego hartzen gira ondo-ondoan gira eta ez gira elkarrezakutzen. Disiplinek badute zinez beren paretak badituzte eta sareetan biziki untsa ikusten da. Ezagutzen ditugu kilometroetara diren ikerleak gure sailean, baina ez ondoan direnak eta beste sail batean eta behar bada gainera gai aski jubileetan edo interesatzen zaizkigunak. Orduan horrentzat ateideki bat eta gero hizkuntza mailan ere ikustea jende euskaraz ari dena ikerketa egiten, nik bi atal horientzat biziki garrantzitsua eta gustatu zaita initz. Eta gero aipatzen zinuna Jon zure animaliogi buruz, ustez adibide bat da, jean duzu mamu bat zera, hori bera antropologo bat entzat da material bat biziki interesgarria, eta horrekin nahi dutan erakutsi bakarrik da horrek baduela disiplinartekotasunaren solasugen interesa, zenta egiten baliz proiektu bat animaliogi buruz eta sartuz disiplina desberdinetakoak, segur da bat izanen zela hori johatzeko bere ikusezina den animali horrek zer nahi duen sozialki, ze diskurtso baden horren inguruan, nola biziarazten den edo ez den, behar bada ikerketak berak zeleku duen horren bere biziarazteko eta bere presentzia edo aldarrikatzeko ingurumen batean, behaz horrekin, sinplekin hain egan biztan dena badura gehantzia, eta uste dute realitate sozial baten kompleksutasunera ubeki urbiltzen girela beti disiplinartekotasun horrekin. Interesgarria aipatu dituzu hitzak, uste dut hemen ikerketa proiektu berri baterako bidea ireki dugula, hau opari bada ere, eta erabat ados Jon ez dakindola ikusten duzu zure kasuan. Nire kasuan, ezinbesteko izan zait disiplinartekotasuna. Nunbait aurrera emateko nire tesi proiektua gaitu dut laguntza matematikalari bati. Ados. Gero gaitu dut laguntza informatikalari bati. Ados. Eta normandiakoa dena eta euskaraz oso ongi hitz egiten duena. Eta klaseak ematen dituena, ez dakit nolaz baina. Batzutan deskonpritzen ditugu historiak hor. Eta haiekin abir proiektu bat iburuz, eta nondik ne ustez 3 edo 4 artikulu atatzen dien. Beraz, oso ongi. Eta gero nire lanak ere bauka lotura pixka bat genetikarari batzuekin, bauka lotura ere ekologo batzuekin. Eta ekologoa adibidez Montpellierko unibertsitatean dago, genetikalaria Oviedoko unibertsitatean dago, beraz zabaltzen dira ate frango horrekin. Ze interesgarria ere, hor disiplina desberdinak aipatu dituzu, ekarpen desberdinak, herrialde desberdinak, eta galdetu nahi dizuet ikerketan generoaren ikuspegiari buruz, askotan agian sartzen delako ikerketa batzutan ala beharrez, beste batzutan berez datorrela, beste batzutan agian hausnarketari gabe baina presente dago. Ez dakit nola ikusten duzuen generoaren edo generoaren gaia, Elena, zure ikerketetan edo orokorrean, Bai, justuki ikergazten izan zen hitzartze bat hori buruz. Ni ez nintzen baita ezpada identifikatzen horrekin, bai dela zerbait antropologiak anitzelantzen duena eta enik asketan bajene izan dena. Metzen baita ezpada zerbait bizikaitzenera ekartzen duena ene tesi proiektuan,
Eta bizki gustatu zait, justuki ikergazten nola planteatua izan den, ze usut ikerketa feminista bat, ez dela bakarrik genero kontu hori, me ikuspegi bat ekartzen duela ikerketaren egiteko moldean. Eta hori bai biziki defendatzen dut. Ez da bai partez bada begiratzea ikerketa egiten dugularik zein den emazten lekua, bi aldeetan, hain du bai ikerketa egiten dugunok, emazte bezala zereko dugun eta hola, eta bai ikertzen dugunean kasu berezi bat edo egitea, baina hortik askoz ere aratago abian da ikuspegi feminista ikerketan, eta hori da interesgarria da azkenean dominazio ahemanak, botere ahemanak entxeatzea haustea, eta beste ikuspegi batetik begiratzea egiten dugun ikerketa, eta horrez gain da ere galdera pausatzea gure ikerketaren baldintzei buruz uste dut. Berba hori da erreprotxoan diena edo egiten dena ikerketari, biziki beti leku beretik kokatzen dela, eta hor emaiten dugu aukera galdezkatzeko ikerketa honekin zer egiten ari gira. Eta generoaren ikuspegi hori gehiago hortik ikusten dut, bizki zabal. Zabaletik ezakiz Jon zure disiplina nola ikusten den, begiradarik badagoen, eta batez ere agian ikertzaile emakumerik badagoen edo hainbeste dauden, ez? Hainbeste disiplinetan bezala. Nire inguruan badaude pia bat. Baina eta ez dut sentitzen genero arazo bat bait, nire inguruan. Baina ne ustez bultzatu behar da horreka bat generoaren arabera eta ez da ezberdintasun nabarmenik egin behar. Ez da bakoitza da pertsona bat eta hartu behar da pertsona modura eta ez genero modura. Askotan agian ere baldintzatzen duelako gure aurretik dakigun hori, gure aurre iritzi horiek ere gure lanean eragina izaten dutelako, ez? Eta agian irakurtzen ari garenean, naiz eta ez egon lotuta gure disiplinari, horrek ere zer pentsa ematen digu, ez? Helen aipatu dulen, ez? Hausnartzeko tarte hori eta agian esaldi bat izan daiteke edo pentsaera bat edo ikuskera bat, ez? Ez bakarrik fisikoki nork egiten duen, ez? Lan hori baizik eta nondik sortzen duen, ez dakit hausnartzeko askorako ematen duen gaia da ere. Bai, ez dakit amaia zure kasuan nola ikusten duzun. Bai, niri iruditzen zait ikerketan bizitzaren gainerako eta disiplina guztietan bezala, lanbide guztietan bezala, ezberdintasunak ez baditugu ikusten, usu da gu alde privilegiatuan garelako, ez? Eta nahi dut nik bere ala ikusi nituen ikerketara iritsi nintzenean irakaskuntzan ere ikusi nituen hainbat gauza, adibidez, lanbidean emakumeak zirela gehiengoa, baina botere postuetan gizonak zirela gehiengoa. Ardura postuetan. Zuzendari bat hautatu behar delarik, azken muturrean gauza batengatik edo besteagatik gizon bat ateratzen da. Emakumeak ikusi ditun dara inguruan kriston ikerlariak sekulako malabarrak egiten, familia bizitza kontziliatzeko ikerketa gainera, hori ez, azkar, ondo, eta aliketa gehien egitearekin. Orduan iruditzen zait, hori gainerako testu inguruetan bezala, segitu behar dela naiz eta batzuk nazkatzen hasiak diren kupo kontu horrekin eta segitu behar dela aldarrikatzen. Eta uste dut badugula lan handia ere emakumeok eta genero disidenteok gure artean ere elkar sustengatzen eta pusatzen pixka eta ardura postu horiek hartzera ere. Ze bestela, agian beste modu batez, partekatuta, biren artean, hiruren artean, edo behar den bezala ez, baina iruditzen zait feminismoak hori ere ekarri aldiola ikerketa munduari eta oroar mundu akademikoari eta pixkat ados ez du gizonek egin duten moduan egin nahi, guazen beste modu batean egitera, eta pixkat hori denon artean, ez? Gehiago komunitate ikuspegi batetatik bultzatzera.
eta zaila da, bidea egin gabe dagoelako, baina... Nik uste dut leno ere hasieran aipatu dugula, ez, ikerketa bakarrik egiten da, edo momentu asko bakarkakoak ditu, baina agian kolektibizatzeko garaia ere badugu, ez, eta hor sostengatzeko aizpatasun horretan, anaitasun horretan, baina batez ere aizpatasun horretan, ez, eta horrek ere eman aldigulako, ez, beste bultzada bat, beste begirada bat, beste arnas bat, osasun mentalaz asko hitz egiten da ikerketa egiten dugunean, eta agian kolektibizatze horrek edo elkarbanatze horrek zama batzuk arintzeko aukera ematen duelako, impostorearen sindromeaz ere hitz egiten dugu, ez, iruzurtiaren sindromeaz, ez, pentsatzen dugulako agian kupoaren gatik jarri gaituztela ardura postu batean, eta ez benetan merezi dugulako, baina agian beste gizon bat jarriko balute ere arrazoia berdina da, ez, behar dute norbait hautatzen dute persona bat, eta agian persona hori gizonezko hori ere ez dago mailaz berdin jantzita, edo ez dago prest, ez, horretarako, baina nola egiten dugu, nola performatzen dugun, ez, ardura postu hori desberdina da, edo kulpak, ez, zakiten dena. Hori buruz, justu nahi nuen gehitu, egia da ipatuzu tesia bakartia da, eta ustez hori kontra ejan animaliko bat da, ejan dugun gauza anitzekin, eta ikuspegi feminista uste dut, ejan duzunarekin ajuntadoz, hortik heldu da ere, da noiz geldituko gira egiten tesia bakartia horrek, zeren aipatu da disiplinarteko tasuna adibidez, bai edaten aldugu guk pertsonalki disiplina desberdinetatik elikatzeko gure gogoeta, bezut uste egiazko disiplinarteko tasuna hortik pasatzen dela, gehiago proiektu kolektiboetatik, beraz ikuspegi feministatik begiratuta olako ikerketa bat defendatzea, ateratzen dena, aipatu dugun liberalizaziotik, produktibismotik eta hola, da ere... uste dut talde lanetara pasatzea, beste molde batez, jenden baldintzak kondutan hartzea, genero ikuspegi batetik ere bai, eta orduan hori guzia sartzen da, eskenean labur biltzen aldugu gauza horretan, baina bada kontra jaman ikuste tesia oraindik bakarrik egiten den esperientzia bat dela. Bai, eta askotan ikerketa bera ere, ez? Ikerketa talde bat kudeatzeko ardura hartzen duen persona horrek lana normalean bakarrik egiten du, ikerketa zentroetan edo ikerketa taldeetan zuzendari bat dagoelako, ez, ikertzaile nagusi bat dagoelako, naiz eta gero atzean taldea duen, ez, baina ardura azken finean pertsona baten gan dago edo beregan dago, eta hortik nola, ez, mugitzen den edo zer egiten duen, uste dut askotan, bere bizitzan ere ez eragina duela, eta hortik ateratzea uste dut denon lana dela, ez, edo hortik atera arazten saiatzea, ez. Askotan nik esaten dut, jazten dudan txaketa, jantzia, jaka ez da nire neurrikoa, ez, unibertsitateak jarri dit jaka bat, baina ez da nire neurrikoa, ez, eta orduan saiatzen ari naiz hori moldatzen eta nire egiten, ez, molde hori ez datorrelako bat, ez, nik egin nahi dudan horrekin. Nia zaila da ere, ez, hor bideak topatzea. Eta, bueno, podcastean aurrera goaztela galdetu nahi dizuetea ikerketak zer eman dizuen. Jon, ez dakit ikerketak zer eman dizun. Agian gaia izan daiteke edo orokorrean, ez? Gozpila bat eman dizkit. Baita espiritu irekitasuna, proiektu baten kudapena nola pasatzen den, gero zure inguruan daukazun jendearen kudapena nola pasatzen den, hori oso zeira da. Tesia baino okerrago da. Gero baukazu puntuak hartu nituen. Begetzen? Ez da azterketa bat, eta hemen ikusten da ere ikertzailea garela, eta etxetik lana eginda ekartzen dugula, eta prestatuta gatozela honetarako. Gero nola ranitean duzuna autonomo izanki? Nola bakardadea, eta nola usten zaituzten zure inguruko lankideak bakardadean? Eta aurrera eraman behar duzula zure tesi proiektua, gero baukazu ere osasun mentara ondo zaindu behar dela. Bestela zartatzen altzira hor bertan. Eta erdutasun puntu bat ere eraman dit. Azkenean ere ikerketak ez ekartzen duelako alde onak ditu, alde zain onak esango dugu,
eta hoien kudeak eta egitea, ez? Eta lehen uste dut Amaia zuk ere aipatu duzula, ez? Haian jartzen zaitu posizio batean lehenago inoiz egonetzarena eta horri heldu behar diozu eta heldutasuna edo dituzun tresnen arabera alduzun moduan hortik ateratzen saiatzen zarela, ez? Eta horri heltzen saiatzen zarela alduzun moduan, ez? Batzutan hobe eta bestetan ezain ondo. Orduan ez dakit Amaia nola ikusten duzun zuri. Bai. Nik ados gehienak, Jonek esan dituen gehienak nire egiten ditut, eta gehituko nuke autoezagutza handia, ez? Azkenean momentu askotan zaudelako zure buruaren parean, eta ez dagolako eskutalekurik, eta nahi dut lan batzutan, eta guzten aldituzu gauza batzuk eroko, eta beste zerbait egin, eta, tesiak nolabait beti hor hurbiletik jarraitzen zaitu, eta ez daukazu urrun eskapatzerik, orduan uste dute alde batetik irakaspen handia dela, eta harro egoteko ere, ez nahi dute norbere burua, ez, pixkate, ni behintzat harrituta nago uste nuelako ez nintzela buru gogorra, baina konturatzen ez baietz. Eta orduan horrek gauza alde positiboak ditu, eta beste batzuk ez zain positiboak. Baina uste dute orokorrean badela lanbide bat, hori ez, gauza asko ekartzen dizkizuna, eta berazgarria dena. Eta askotan hori tesia bada gela erdian daukagun elefante arroxa, ez? Eta saiatzen gara, ez begiratzen, ez ikusten, baina hor erdian dago, ez? Orduan, batzutan heldu behartzaio eta jaten eman eta kaso pixka bat egin, ez? Baina bai irakaspena da, ez? Pixkanaka nola hurbiltzen garen, nola egiten dugun, dakizure kasuan Elena zer eman dizun ikerketak. Dos ejana izan denarekin, gehinezake hori enetzat askatasuna ekartzen dit, sinpleki, adibide bezala, horretzen iz, ene lehen kurtsuetariko bat unibertsitatean antropologiakoa, zen generoaren antropologia, eta kurtsurtatik atera nintzen, ulertuz, azkenean, emazte izaiteko era anitz zirela. Eta erakaspen biziki simple bat, baina enetxean emazte asko gira, eta banuen zu feminitatearekin eta konfliktu hori, eta hortik atera nintzen, ez baina desberdinki zaiten aldiz ere emazte. Eta orduan, olako gauza txipiak uste dut ikerketak lortzen duela ekartzen, ze ipatu dugun gibelatzapen hori hartzen du, eta azkenean laguntzen gaituenak askatzen, ze antropologia beti hori da ulertzean hola gauzak eraikiak diren, familia eredua ez dela bat bakarra, baina ez direla, eta hori hortik tiratuz, eta ikerketa gaian ere, beti da erakaskuntza hori, eta zerbait biziki askatzailea dena uste dut. Eta pertsonen bizitzan ere, eragiten duena ikertzaileon bizitzan baina baita ere partekatzen dugunean, hitzaldi horretan zauden beste edo ikastaro horretan zauden beste persona hoien bizitzetan ere eragina duela, eta gure ikerketak ere baduela beste edo pentsatu nahi dugu, behintzat beste norbait gehiagoren gan, eragina bani badu asko egin dugula, eta harro egoteko moduko lana badela, ziur hori hartu oso zabala izango dutela zen ikerketek, eta galdetu nahi dizet hori aurrera begira zein erronka dituzuen, agian Jon zure erronka izango da satorra aurkitzea, edo... Aurkitu dute. Ados. Ez aurkitu dut. Argazki batek arri bar genuen, pena. Aukatu jartzeko. Lehena da nire tesia maitzea hor, ez dut aipatu, baina kotu teran nago ere, UPPA eta EHUrekin, ni aldeantziz daukat finantzazioa, da finantzazioa edu zaidara EHUtik. Beraz ez eiz zuen berkasuan. Eta gero urrengo pausua da ikerketa munduan egiko nuke egon, eta egon kortu ere. Baina depende ze aukera baden, ezakigu ze mango digun etorkizunak. Zaila da, ez? Bai, oso zaila da horre ikustea. Bai, Amaia zure kasuan zerronka dituzu? Bai, ni tesia bukatzea. Ja, mesedez, lehen baile. Eta gero nik nahi nuke ikerketan jarraitu, baina nahi nuke modu bat aurkitu irakasleekin eta benetan hor lehen lerroan direnekin lankidetzan izateko eta justuki ez erreproduzitzeko batzutan egoten den botere edo harreman hori, beraz nahi nuke pixkat hori
saiatu ezakit beste modu bat, segurenik egongo dira moduak, baina ezagutzen eta denbora hartzen ikusteko nola egiten aldugun lankidetza hurbilagotik. Interesgarria, ez? Bide berriak zabaltzen ere, eta zure kasuan, Elena? Berdintxoak, nik ere bai, tesia bukatu, eta gero, berdin, bada beti ez jakintasun eta ez egonkortasun hori, baina ean lortzen dugun leku bat egiten ikerketan, eta defendatzen ikerketa ere du jasangarriago bat edo. Eta gero, epe laburrean gainezaken euskararekiko desafio bat, eta badut buruan, aipatu dutan hizkuntzatik sortze hori, dela tesiaren parte bat euskaratik sortzea, eta ean ze analizira iristen naizen hortik. Bueno, badituzue erronka potoloak, ez? Eskuartean ez delako tesi bat amaitzea edo egitea ez delako lan makala eta baita ere euskaratik sortzea, ez? Bai agian tesia ezin banimada edo tesiaren parte bat banimada ere, etorkizunean ere horretan jarraitzea, ez? Bueno, nik eskerrak eman nahi dizkizuet hiruoi, benetan interesgarriak izan direlako hemen esan dituzuenak eta asko ikasteko aukera izan dugulako, euskal komunitate guztiak asko ikasteko aukera izan duela badakit, ziur naiz hortaz, eta zorte onona opa dizuet, bai tesietan, eta baita ere orokorrean zuen bizitzetan, iruditzen zaidalako elkarlotzen direla, eta askotan zentratzen garela alderdi batean beste guztiak aparte utzita, ez? Edo kanpoan utzita, eta horregatik, ziur, laster elkarrekin egoteko aukera izango dugula, eta zorte onona opa dizuet. Eta bestea kamaraz bestalde zaudeten hoi, iritsi gara 3. denboraldi honetako azken saiora, eta saiatu gara, mimo handiz prestatzen podcast honetako saio guztiak, eta horregatik, podcast hau zabaltzera gonbidatzen zaituzte, ikustera ere, eta kritika eraikitzaileak ere gustoz jasotzen ditugu, baina baita ere esan behar dugu ondo egindakoak ere atsegin izaten dugula esatea, eta hori ere eskertzen dela, ez? Kritikak ondo, baina kritikak mota guztietakoak harik eta hobekien. Eta nik eskerrak eman nahi dizkizuet, ontarako aukeratu izateagatik, euri ere eskerrak eman nahi dizkiot ontara bultzatzeagatik, eta, gonbidatu guztiei ere, eskerrak eman nahi dizkizuet asko ikasteko aukera izan dudalako, naiz eta zuek agian ez duzen somatu, baina nik ere bertigo dezente sentitu dut, baina lantalde osoaren partetik oso babestuta sentitu naiz, eta UEU-tik eskerrak batez ere Idoia, Ziara eta Zurineri, eta Bira eta lagunei, bai Mikeli, Leireri, Eñauti eta Etxarriri, eta eskerrak eman nahi dizkizuet, oso babestua sentitu naizelako, eta horrek ere lagundu didalako, eta baita ere euri eskerrak eman nahi dizkiot behar ditugulako, horrelako edukiak euskaraz izatea, zientzia divulgatu nahi dugulako, eta personen arteko lotura desberdinak ere sustatzea nahi dugulako, eta eskatu nahi diogu horrelako proiektuak sustatzen jarraitzea, elkarrezagutzeko aukera ematen dutelako, ez podcast honek bakarri, baizik eta egiten dituen beste ekimenak ere, ikergaztea aipatu dugun bezala, edo udako ikastaroak, eta bestelakoak ere. Eta beraz, honekin agurtzen naiz, entzun ikasi eta sentitzeko UEUk euskaraz sorturiko podcast honetan. Ondo izan eta laster arte.